Bai, hemen gaude, dena dela eske ez dire gauza galdatu. Orduan hori jarraitu behar dugu. Ikusi duzuenez, bueno, orain ekimen bat egingo dugu, antolatu dugu, bueno, beste ekitaldi sozialekin taula, eskatu nahi dugu, eta hori da jen bat irakurri duguna, 1.800 € gutxieneko pentsioa. Eske gehiena, 50.000 hemen Nafarroan, gehienak, horiek emakumea dira. Hori bineo gutxio, 700 € irabazten dutenak, irabazi, jasotzen dutenak. Orduan hori lotxagarri da, eske ez da, bitu nola dagoen ze bizitza ze garestia. Eta orduan eske ez du ematen hori, eta orduan horrekin jarraituko dugu, naiz Madrideko gobernu hori eskatuz, jan behingon, ja jartzea hori guztienak, ez da, Euskal Herriko bakarrik, gara, hori izango litzateke estatu mailan, baino eta gero Nafarroko hori hemen aurrekontutan kontutan hartzea. No, dena dela astelenero jarrituko dugu hori, gutxi gora bera betiko zean, baino gero aurten azarorako badugu ekimen bat, baina hori ja aurrerago esango da, baina da 1.800 € guztiak gutxiengo pentsio izatea hori. Esan dudan bezala, emakume da gehien sufritzen duena hori. Eta zergatik, zaintza, etxeko zaintza eta gaineko zaintza guztia dohainekin ditulako, eta ez diote kontatzen bat ere pentsio kobratzen duzuenak. Eta bueno, jarraituko dugu, eta orduan batekin eta bestekin biltzen, ea lortzen dugun kaso egitea, eta bueno, hemen jarraituko dugu, ben, da legete pego. Chapo.